Jaione, ni gaur ongikua, bale? Ane ez, hori gaur ni naiz. Aurrekoan zu izan zinen. Ane, hori ni naiz. Formal, ze bestela goizeko emungo zuet, Səhəncik sabıqsən. Behəntə sabıqsan leksu haberdə. Gaurkoan, oinatira etorri gara. Egunon Euskal Herria. Betidanik jakin izan dugu Euskal Herrian izaki mitologiko ugari egon direla. Mari Domingi. Tartalo. Baina zer dakigu gau paseroari buruz? Goazen bilatzera. Ara, musika dator hortik. Goazen, ea gau paseo aurkitzen dugun. Arranopola! Ospeta haintza guztiak, gizaldita gizaldi guztietan. Amen, amen. Kristoren gorputza. Hau zanduka, maite dut gau pasa. Gau pasa eta gero, makarroia tomatiakin onenak. Txenatela hori zaitio. Bai, ziztako ni puta idea!